heben bildu izaniz hebenko ikaslekin, zerbait eta bizitzaren inguruan eta gaizahanitz ere transmisioari buruzko zeak. Izan ditugu, ardatz. Gutxi gora bera kantari biziaren inguruko galderak, baita ere gue tradizioa, Siberuan nolakoa zen. Baita ere, jentiare ikusi dut, kurios ikusi dut ere, jakiteko Ipar Euskal Herriko giruaz, bereziki Siberuan. Transmisioa da gaiza bat, nun bizirik txikitzen den lehenekua gaurkotuz eta beti lur juntan izan dadin euskalduna kezkaturik bere kulturarekin. Izan zide, izan untza. Uguetziko sorgunegi ikertegiak euskal kulturaren egoera ikortu du bi txostenen bitartez, eta horietako bate bisioaren inguruan izan da, eta bestea euskarazko kulturaren diagnosiaren ingurukoa. Hain zuzen gaur hori aurkezten jardun dugu, eta txosten honetan, gauza askoren artean nabarmendu daitezken ondorietako bat, edo nagusietako bat izango litzateke, euskarazko kulturak eta orain arteko esperientzia kontutan izan da, modu bateko kultur politika aplikatu, berdin administraziotik edota gizarte autoeratutik dela, garrantzia edo diferentzia markatzen duena da hizkuntza, alegia euskara, zein tokitan kokatzen dugun. Kulturaren baitan, orokorrean, edo kulturaren barneko diziplinetan, euskara modu hegemonikoan eta zentralean egon den diziplinetan, euskarazko kulturak erresago eta hobetoago egin du aurrera. Esan nahi du, bai sorkuntzan, bai edapenean, bai transmisioan eta bai merkaturatzean erresago asmatu duela. Aldiz, planteamendu elebidun bat egin izan danean, hizkuntza nagusiak menderatu du hizkuntza txikia. Horrelakoetan, horrelako diziplinetan, euskarazko kultura galtzen irten da. Eta horrenbestez, hain zuzen, euskara hizkuntza minorizatua delako, eta horrenbestez, euskaraz egiten den kultura ere, kultura minorizatua delako, nolabait, eskatzen dio, horretan dabilen ekoizle, sortzaile, banatzaile, konsumitzaileri, kontutan hartzea hizkuntzaren egoerak berak markatzen dizkion parametroak, ez? Orduan, datu soziolinguistikoak kontutan hartu beharko dira, non, norentzat eta nola egiten dugun, zaleak non dauden, nola produzituko dugun, beti gorako eskema batez edo beste modu batera. Orduan, nolabait hizkuntzak markatuko digu nola egin behar dugu. Beti ere zentralidadean jartzen badugu. Bestalde txosten honetan eta beste gai askoren artean aipagarri dira beste bi elementu eta hizkuntzaren zentralitateari lotuta, txosten honek planteatzen duen debate bat, azken 30 urtetako kultur politikak, zibilak eta publikoak kontutan izan da, alde batetik orain artean kalitateari eman diogula lehentasuna, egin behar dugu, eremu guztietara iritsi behar gara, disiplina guztiak landu behar ditugu, eta agian orain dela momentua kalitatea primatzen hasteko. Eta horren arabera lehentasunak eta estrategiak markatzen hasteko, ez? Eta aldi berean, hizkuntzaren zentralitatearen ideia honi helduz, debatea zabaldu beharrean gaudela, administrazio publikoari dagokionean behintzat, planteatzekoa euskarazko kulturak ez ote duen behar, berezko eta propioki bere gaina eta berarentzat diseinatua eta bere premia kontutan hartuta abian jarriko den kultur politika bat. Eta ez, hizkuntzagabeko kultur politika bat, non gaztelera eta euskarazkoak nasmas batean funtzionatzen duten, ez? Eta hori dugu planteatzen dugun debatea eta segurazki premiek ere eskatzen dute horri aurre egitea. Eta honekin lotuta,
hain zuzen, eta hizkuntzaren eta euskal kulturaren premiei erantzutea delako helburu, ezinbesteko dugu baita ere, administrazio publikoak eta gizarte autoeratua, edo euskalgintza, kulturgintza, euskal unibertsoa, deitu nahi den moduan, bien arteko halako eztabaida, elkargune edo adostasun terminoak landuko lituzken espazioak zabaltzea. Gutxienez, bideak ez dakit, behar bada bai, baina gutxienez, ze helmugora iritsi nahi dugun, eta ze bisiorekin, badatozen 30 urtetan, ez? Eta ikusi, optimizatu, euskara bizi berritzeko ze taktika jarri behar dian martxan, eta apostu hori egin, ez? Euskarazko kulturaren alde.